Alde batetik, Euskaldunen artean, Euskal mundua hartzen bada idazleak eta pixka bat mundu irakasleak eta hor apenas sartzen ari dira teknologia berriak. Nik uste dut fenomeno bat ematen ari dela euskalgintzan, barkatu, eta da, adibidez, orain hitz egiten ari gara Donostian, hemen gaude, Miramonen, eta gaude informatikari euskaldunen bilkuran, ezta? Eta hemen elkartu gara 250 lagun. Unibertsitate girokoak eta beste batzuk sortzen ari da euskaltzale tipologi zabal horretan sortzen ari da fenomeno berri bat. Eta da, euskaltzale nolabait teknikazale ero, ezta? Teknikazale, teknosalea dalako, edo teknika berriak erabili nahi dituelako bere helburuetarako. Pardon, horien artean, honek oihartzun handia dauka. Ze gertatzen ari da? Hemen, jentea adi dago, ze berrikuntza dauden, baina beste esparru batean, euskaltzale asko eta horientzat ez da iritsi ondion teknologia berrian kontu hau. Berba da, beldurra daukatelako, ez ezaguna egiten zaielako, eta orduan hor badagoelako eten bat. Tresna hauek erabiltzen dira? Nik uste dut zoritxarrez erabiltzen dira gutxi, oso gutxi. Salbuespen bat oso laudagarria da, Euskal Jakintza ikastolan dabilen talde bat, ez da ikateroak. Sekulako lana egiten ari dira, sekulako esperimentuak eta modu zoragarrian ari dira teknologia berri hauek erabiltzen irakaskuntzan, eta oso ondo jabetu dira teknologia web 2.0 teknologia hauen potentziaz, ezta? Ze ahalmen daukaten irakaskuntzan erabiltzeko, lanak taldean egiteko, partekatzeko, jakintza denon artean aurreratzeko. Nik uste dut, ikateruak oso ondo dira aitzindariak irakaskuntzan. Bestela, ez dut ikusten, nik uste dut, arazo handi bat daukagula irakasleon artean, irakaslea dauzkago bai unibertsitatean oro har. Eta baita ikastetxeetan, ondion irakaslea dauzkago oso atzeratuta teknologia berrien kontuan. Badirudi ez tala horrein dio... Baina unibertsitatean nik ikusten dut beste arazo bat. Eta da, alde batetik teknologiaren arazoa, ezta? Programa hauek zelan erabili, nola txertatu bakoitzaren lanian. Hori da arazo bat. Eta hor gaude berde. Jentia dabil beldurrez eta ezinean. Baina bestetik dau beste arazo bat. Eta da, teknologia berri hauek, web 2.0 inguruko teknologiak irekitzen dute beste panorama bat. Horien bitartez lan egin alduzu irekian gauzak konpartitzen eta orduan ni konturatu naizena gaitik unibertsitatean irakasleok daukago beste kontzeptu bat. Zenbat eta informazio gehiago euki zure eskuetan, botere gehiago daukazu. Orduan, zer egiten dugu informazioa pilatu eta hizkuntatu, geuretzat euki. Orduan, zenbait irakaslek ikusten dituzte teknologia berri hauek arrisku moduan, arriskuan jartzen dutelako euren kontzepzio hori. Ulertzen? Justu alderantziz da. Gaur egun, hori da. teknologi berri hori esker, informazioa bintzat hor dago, mundu virtualean dago, informazioa nahi eina gainera. Bakoitzaren informazioa ez da resta hor dagoenarekin konparatuta, ez? Eta kontua da, danok batera, askoz ere gauza gehiago egin ditzakegula bakarka baino. Orduan gaur egun, kontua ez da informazioa pilatzea, kontua da, zeinek daukan ahalmena jentiaren borondateak eta pilatuz eta elkartuz jakintza elkarlanean aurreratzeko. Orduan, informazioa
gordez eta pilatuz ez goa senyora. Aurrera egingo dugu baldin eta kapazitatea baldin badaukagu elkarlanean danok batera jakintza aurreratzeko. Eta hortarako Web 2.0 teknologiak oso aproposa dira. Baina, hortarako pixka bat beldurrak astindu behar ditugu, nire iritziz, eta jarri beste modu baten, beste modu baten lanien, elkar lanien. Tarduen, ireki ateak eta aprobetxatu bestien lanak, beste batzuek ere aprobetxa ditzaten norberarenak, eta ja danon artean ikasleak eta irakasleak eta herritarrak oro har, lan eginez aurrera egiteko.